Kaixo, kaixo, nere superfamiliak, zer modu zaudete? Itziar Lezabal naiz, aurrementorea, psikopedagogo harriki eta heziketa fisikoko irakaslea. Guraso maitea, galdetzera natorkizuek, eskatu dizu seme alaben ansietateak? Ze harreman izan dituen akaso lotxatia dela, edo baita ere beldurrak izan dituela, edo oso perfekzionista da, eta ez du disfrutatzen, edo milaka kezka pantaiak barne. Nere asmoa da, guraso tailer batzuk osatzea iraietik aurrera. Horretarako, adi egon, bialduko dizkizudalako hainbat informazio eta doako tailer batean online parte hartzeko aukera. Interesa baduzu, bai jarri hemen azpilan.